hogei erraskatu eta irabazi txartela. Ikusten, gozan dituguzu. Biderogei? 50 zentimoren txuki, eskuratu 11 erraskatu txartelak. Hala nola, 50 eta 50, Flower Power edo Cleopatra txartelak. Eta aurkitu bereziak eta milioi bategorainoko sariak. 11 erraskatu txartela, arraskatu gunea. 11, orain eta beti ondo jokatuta. Jokatu arduraz eta dinez nagusia bazara soilik. Zure espazioak zerbait esaten du zure enpresari buruz. Ados daude esaten duenarekin. Dinofen diseinatzen ditugun bulegoek zure kultura islatzen eta zure lehiakortasuna areagotzen dute. Dinof.com. Hemen espazioak pentsatu eta enpresa proiektatu egiten da. Egun osoan lan egiten duzu. Eta zure gurasoak lagundurik egotea gustatuko litzaizuke. Kuideo, adituak adinekoen etxez-etxeko zaintzan. Deitu eta konpromisorik gabe aholkatuko zaitugu. Kuideo. Euskadi Irratia. Egobenioen mantentzen lanen enpresa liderra, kirol informazioa babesten du. Bera, titulu eskuratzeko playoffan ekingo dio gaur Granollers-en ibiltzeko 8:30, Jon Altuna, egunon? Egunon, final laurdenetako kanporaketa jokatuko du gai, Superramara beraberak etxetik kanpo. Berriki jokatu dute elkarren kontra, erregularreko azken aurreneko jardunaldian beraberak nagusitu zen 26 eta 32, eta gaur ere garaipenaren bila aterako dira donostiarrak. Iazko liga titulua errepikatzea da helburua. Alba Menendez eta Ane Erauskin jokalariak. Eliminatoria danean, guandik eta garrantzua gau partidua. Guandik eta kontratu gotako diabeaiek gu baita, eta partidua ez da bat ere berdin izango. Nik uste dut momentu osten batean gaudela, azkenengo partiduetan, ikusi dut taldea segurtasun handiagoekin, eta orain guztiagatik borrokatu behar dugu, daukagun guztia jarri behar dugu pistan, saiatuko gea tripletea errepikatzen. Beraberak 3. amaitu zuen ligako lehenengo fasea, 6. izan zen Granollers. Itzulerakoa datorren larunbatean jokatuko dute kaskan. Futbolean Atletikek gaur bidaiatuko du Manchesterrera. Williams anaiak eta Sanzet dira zalantza. Gaur emango du deialdia Ernesto Valverdek. Bibian, baja izango da ziur, San Mamesen txartel gorria ikusi zuelako. 4.000 Atletik zaleren babesa izango duten lehoiek Old Trafforden kanporak eta iraultzeko asmo horretan. Andoni Gorosabel. Futbola da, hemen gertatu zena, han gertatu aldin dela, eta hori pentsatu behar dugu, ilusioa eguteken dugu, indarra gure guztiarekin joango gara, eta dena alde duki beharko dugu, baina hori eukitzeko dena marko dugu, eta hori ingo dugu. Oso montioko batuta gaude, ilusio askorekin, eta hori ez da galtzen, ilusio hori egin dela, eta hori pentsatu behar dugu. Eta txapeldunen ligan, haze partida bart gauekoa, haze kanporak eta oroar. Milango Inter selkatu da Munitzeko finalerako, Bartzelonari luzapenean 4 eta 3 irabazita. Inter 2 eta 8 jarri da aurretik lehen zatian, ondoren Bartzelonak bigarren zatia dominatuta 2 eta 3koa ipini du, baina neurketa amaitzea zela Interrek berdinketa ezarri eta Fratesik eman dio garaipenaren gola Milango Interri luzapenean. Zoramena Giuseppe Meatzan. Benetan gozagarria izan da partida, Lamin Jamalen beste erakustaldi bat eta Somer Atezaina ikusgarri. Gaur beste finalerdia jokatuko dute PSG-ek eta Artetaren Arsenalek gaueko 9:00 Printzeen parkean. Joaneko partidan huts eta bat irabazi zuen Luis Enriqueren taldeak Londresen. Txirrendularitzan Espainiako bueltan, Feunke Gerritxek irabazi zuen 3. etapa esprintean Hueskan. Lider jarri da SD Works taldeko herberetarra. Ane Santestebanek erorita, 3 minutu terdi pasatxo galdu ditu. Mendiko selkapenean, lider jarraitzen du hori bai Santestebanek. Usoa Ostolaza, Lagural Kutxokoa lehenengo multzona sartu zen. Gaur, Zaragozan, Pedrola eta Borja artean jokatuko da etapa. 2 mendate, 111 kilometroko ibilbidean. Azkena, 3. mailako Elbuste mendatea, helmugatik gertu, 10 kilometrora pasako dute. Bestalde gaur aurkeztuko dute emakumezkoen itzulia Donostian. Maiatzaren 16-tik 18 bitartean jokatuko da, eta gaur emango dute ibilbidearen eta parte hartzearen berri. Eta gizonezkoetan Italiako Giroari dagokionez, taldeen aurkezpena egingo dute Albanian Tiranan arratsaldeko 6:30. Euskal Telebistan zuzenean jarraitu ahal izango duzue gaurko aurkezpen ekitaldia. Etzi, ostiralean hasiko da lasterketa, Euskal Herriko 7 txirrendulari ariko dira lehian, horien artean
Q26 puntu bostaldeko Xabier Mikel Azparren. Ideia nagusia, Pikoken morroi izatea eta berarekin sailkapen orokorra lehiatzea. Berarekin batera, Landa, Bilbao, Castrobiejo, Barrenetxea, Lastra eta Arrieta ariko dira. Bertakon, zuen igogailuarentzat mantentze zerbitzurik onena ematen dizuegu, presiorik onenean, 24 orduko zerbitzua abisu guztientzat eta telefono linea barne, eskatu zure aurrekontua eta zatoz gugana. Bertako, liderrak zuri esker. Goizeko 7:00 dira egun guztio. Eran, freskotekan goiza, 8 grado inguru eta ateri, goiuiek lainotuak. Egun hon bergaratik, 9 gradu dare eta hemen lainopian dare. Gaur Irunen 9 gradu, eta zerua ez dalita, baina ateri. Hotza gaur ere burratan, 5 graduko temperatura, haizerik ezabil eta goialde hori garbi-garbi. Gaur txandian, lainoe, ateri eta 4 gradu temperatura. Oñatin 8 gradu, era da lainotuta, baina euri konturik ez. Eta euri konturik ez da ere ordu honetan hiriburuetan temperaturak ohi bezala barnealdean freskoago ditugu, Gasteiz eta Iruñan 5 gradu, Donostia eta Baionan 8 eta Bilbon 11 gradu ordu honetan. Rural Kutxak eguraldia babesten du. Rural Kutxa beti hurbil. Datozen orduetarako iragarpena Euskalmeten Naiara Barredok. Gaur giro lasaiago izango dugu, euri gutxiagorekin eta tarteka eguzkiarekin. Egunean zehar hodeiak eta urdinguneak tartekatuz joango dira eta hortaz eguzkia ikusteko aukera izango dugu. Eguerditik aurrera iparraldeko haizea sartuko da eta hodeiak ugarituko dira. Orduan han eta hemen zaparrada bakan batzuk egin ditzake. Goizean ere behodeiekin lekuren batean euri pixka bat egitea ez dugu baztertzen. Temperaturari dagokionez, gaur maksimoak atzo baino altuagoak izango dira eta 16-17 gradu ingurura iritsiko dira. BM supermerkatuek tarte hau eskaintzen dizute. Ramon Sánchez, errepide sare nagusien baldu gara bozten. Ez da trafikoen eragozpen handirik sortzen ari, baina eran dion auto batek eta moto batek ez beharra izan dutela esan digu segurtasun sailak. Bizkaia 735 errepidean gertatu da Asuerantz. Kontuan hartu Erandioko arreta puntu hori bertatik pasa behar baduzue. Gainerakoan maiatzaren 7 utziko dizkigun lerroburuak Izarin Saustik eta Arantxa Agirreren eskutik eta jakina Vatikanora begira hasi behar dugu. Vatikanoan gaur arratsaldean hasiko baita Aita Santu Berria aukeratzeko konklabea inoizko pluralena. Frantziskoren ondorengoa aukeratuko duten 123 kardinalak Papera Sistinoa aurrituko dira arratsaldeko 4:00 eta gaur bertan egingo dute lehen bozketa. Ez usterik ezean, kebeltza berako da gaur, San Petri Basilika ondoko tximiniatik ikusteko dago, Aita Santu Berria Frantziskoren gertukoa izango tenen edo adar kontserbadorekoa. Fededun asko Frantziskoren bideari jarraipena ematea espero dute ikusmin handia da, mundu osoko milaka lagun espero dituzte egunotan Vatikanoan segurtasun neurri zorrotzen artean. Gainerakoan etxean Euskal Herrian osasun itunaren mailan azken fasean lantzen ari diren 24 ildo estrategikoetako 8 azalduko dituzte profesionalek gaurko bileran Gasteizen. Europa jaurek edo ikartuko dira Eusko Jaurlaritzak eragilea goizeko 10:00 Alberto Martínez osasun sailburua buru. Bileraren atarian baikor mintzatu da Joseba Díez Antxustugia jokaren legebiltzarreko bozeramaileak aurrera Rebeka Ubera legebiltzarkideko hartarazi du adostasunek ez dutela zertarako balio Jaurlaritzak neurriak martxan jartzen ez baditu. Beste arlo batean hezkuntzan sindikatuak kritiko agertu dira Eusko Jaurlaritzaren jokabidearekin hezkuntza sailak komunikabideen bidez eman duelako biharko bileraren eta bere azken proposamenaren berri. Forma zein moduekin ez daude guztira sindikatuak ahoz esandako idatziz nola beltzatzen den ikusi nahi du bihar Estelasek hilabet ez du hartuko bileran parte hartuko duen eta elak itxaratu gutxi hartu du. Sare publikoan datorren asterako dututako bost greba egunen atarian, hezkuntza sailak beste proposamena jarriko duen mailenean sindikatuek besteak beste eta ikastetxe guztiek irakurri gehiago izatea jasoko